Gaurkoan Sustrai erakundea dugu hemen, ezagutzeko aukera dugu, eta hemen Martin Zelaiak idea daukagu, zer moduz? Ongi. Ongi etorria, Salva Telebistara. Eskerrik asko. Ingurumena babesten duen erakundea da, eta orain abiadura handiko trenan zentratuagoak zaudete, orain pilpilean dagoen gaia delako. Eta baina, lehendabizikoz konta eguzu, noiz sortu zen erakundea, ze testu inguruan. Justo orain dela 5-6 urte, 2010ean edo gutxi gora bera, sortu genuen fundazioa, eta, zergaitik atera genuen hau, adibidez, Castejonen bazegoen, eta badago orain, zentral termika batzuk, elektrizitatea egiteko. Eta, hango lagun batzuk, montatu zuten olako plataformak Ribera Mas Centrales, deitzen dena. Eta ari ziren, orain dela 10 eta 15 urtean, hasi ziren gauzak juridikoki egiten, honen kontra. Eta sortu zuten hainbat helegite juridikoak, bai hemengo epaitegietan eta baita Madrilen. Eta batzuk irabazi. Horregaitik, orain, Castejongo zentralak ilegalak dira. Eta ikusi genuen hori, eredu ona zen, inguru giroa zaintzeko Nafarro osoan. Ez bakarrik Castejonen, baizik eta Nafarro osoan eta hainbat gaiekin, adibidez, HTA, edo Arrobiak, edo Nafarro ubidea, edo olako gauzak, eta pensatu genuen, hau ezin dela utzi personaren eskuetan, baizik eta egin behar dela olako erakunde bat, olako elkarte bat. Eta horregaitik egin genuen Sustrai Erakuntza Fundazioa, hori da sorrera. Orduan, baina hori, amankomuneko proiektuak dituzue beste erakunde batzuekin. Bai, karo, gure ideia zen ez guk bakarrik eramatea aurrera, proiektu horiek, baizik eta beste taldei laguntza matea. Adibidez, lehenendik ja hasi ginen, HT Geldituren elkarnararekin kontaktuan, zeren gure lehenengo impulsoa zen, abiadura handiko trenaren kontra zeo zer egitea, eta horregatik jarri genuen Bizpahiru elegiteak, juridikoki. Biak ziren Declaración de Impacto Ambiental, guztiz kadukatuak daudela, eta honen kontra jarri genuen bi elegite, eta beste bata, hemen Iruñerrian, Txabakoizen egin nahi dutela HT-ko geltokia, eta hainbat etxe bizitzak eta horren kontra ere jarri genuen beste elegite bat. Eta, bata izan zen hola, hemen Nafarroan lortu genuen, esatea Declaración de Impacto Ambiental hori guztiz iraungita dagoela, kadukatuta dagoela, hori gure alde atera zen, Etxabakoitzekoa esen gure alde atera, baina behintzat zeo zer lortu genuen HTA, abiadura handiko trena, oztopatzeko. Izan ere, pasaden astean, prentsaurreko bat izan zenuten eta eragile ezberdinak sinatu da. Bai, karo. Baita ere, pensatu genuen, importantea dela ere, hainbat eragile horiek amankomunean zeo zer egitea. Eta jarri kontaktuan eta koordinazio bat egitea, beraien artean. Eragile hauek dira, batez ere herriko plataformak, ingurugiroa arloan egiten duten plataformak, adibidez, linea elektrikoaren kontrakoa, edo lehen aipatu dudan zentral termikoak kontrakoa, edo potasako meategiaren kontrakoak ere, olako taldeak, bai, baina baita, eta talde ekologistak martxan, adibidez, baina baita ere sindikatuak eta beste taldeak. Eta lortu dugu, bai sindikatuak, bai ELA, LAB, CGT eta SK, bai manifestu batean batzea, bai hainbat talde, lehen esan dudan taldeak, manifestu horren atzean jarri eta han batzea zen hemendik aurrera zeo zer egin nahi dugu. Aldarrikatu nahi ditugu, Nafarroan ezin dela horrela jarraitu, ezin dugula garapenkeri honekin jarraitu, aldatu behar dela gure garapen modeloa, hori da guretzat importantena. Oraintxe bertan, larritasun handiena orduan, asko daude gai honetan, baina batez ere abiadura handiko trena. Bai, zeren orain dela 2-3 hilabete ematen zuen gaia guztiz gelditurik zegoela. Ematen zuen, ez zen horrela, baina ematen zuen geldirik zegoela.
eta de repente hasi da berriz, ez? Geroa baik edo gobernuak, Nafar gobernuak hasi dela estatuarekin konversazioetan egiten eta ematen du hemendik aurrera hasiko direla lanak edo behintzat hasiko direla prozedura administratiboak lanak egiteko, igual hurrengo urtean. Eta guretzat izan da revulsibo bat. Igual ez hainbat guretzat zen gu bai mantendu dugula olako kanpaina bat, ez? Lehen baia batzuekin, ez? Hemen Iruñerrian jarritak olako baia hundiak esaten HTA baztertzen gaituela edo hiltzen gaituela edo baita ere beste panfletu bat banatu dugula, ez? Etxez-etxe, baina beste taldei bai ematen zioten gai hau zegoen justo hilik, ez? Eta, bueno, pues, de repente, berpiztu behar dela, ez? Lana, berpiztu behar dela borroka, eta justo orain, San Ferminiak han hurbil daudela eta justo momentu desegokiena agertzen dela, ez? Gaia, eta, claro, guretzat oso importantea da, bai, zeo zer egitea, baina, claro, horretarako prest egon behar gindela, ez? Lehendik, eta hori, pues, arazoa dela. Ikusten duzue jendearen artean erreakzionatzen ari direla zuen egiten duzu? Bai, adibidez, egin ditugu hainbat bilera, bata oso importantea izan dela HT gelditu Tafallaldean dagoen zona media por el tren, eta Riberan dagoen beste plataforma bat, Ribera por el tren social, hiru plataforma horiekin bildu garela, eta pentsatu dugula zeo zer egin behar dela. Eta adibidez, lehenengo pauso bezala edo, hasi garela pentsatzen eta montatzen elkarretaratze bat, ez? Ingo dela, joan den asteko ostegunean, ekainaren 22, egin nahi dugula han Nafar gobernuren egoitzaren parean, Carlos III abenidan, ez? Han egin nahi dugula elkarretaratze bat zazpiter ditan, ez? Horrengo asteko ostegunean. Eta, bueno, gu pentsatzen dugu oso importantea dela momentua, zeren besterik ez badugu guk oztopatzen Espainiatik edo Nafar gobernutik egingo dutela HTA, eta horregaitik esaten diogu jendeari batu behar dela, kalera atera behar dela, eta momentua proposa izan daitekela hori osteguna han biltzeko eta han esateko guk ez nahi dugula HTA. Helburua jendea mugiaraztea. Hori da guretzat importanteena orain, justo momentu horretan, zen badaramago ja 2 urte gobernu hauekin, el gobierno del cambio esaten zuena, ez? Eta jendea ematen du, igual gureak edo jundirela badaudela gobernuan, eta ez dugula ezer gehiagorik egin. Eta justo kontrakoa da, zen gu justo orain behar dela, orain dela momentua gehiago behar dugula, ez mugitzea jendea zen. Karo, begira besterik zer egiten duten. Horregaitik pentsatzen dugu, justo orain mugitu behar dela jendea, lo que pasa que justo ez direla data aproposenak, baina horrela ere egingo dugula, zeo zer. Turismo aldetik jende asko egongo da kalean, ikusiko duena, eta... Bai, pentsatu dugu gainera, justo egun horretan, osteguna denez, pintxopote edo jobintxo dela eta jende asko egongo dela kaletik, eta igual, oraindik ez dago ondo zehaztuta, baina igual egingo dugula lehen elkarretaratze bat, baina gero bai kale jiraren bat edo han Gazteloen Parantza aldean edo Alde Zaharrean edo, a ber, ze ateratzen den. Eta, horrez aparte, beste proiektu zertan ari zarete lan egiten? Oraintxe bertan. Bai, justo orain arte egon gara, lehen esan dudana, ez? Manifestu bat plazaratzen eta adibidez, orain dela bizpahiru hilabete, otsailean edo, bildu ginen 40 eta 50 persona, ez? Taldetako kideak zirenak eta han ikusi genuen, oso importantea dela, ez? Orain, Nafar gobernua eramaten duen norabidea aldatzea. Ari dela pentsatzen egin behar direla hainbat obra, hainbat lanak, HTA, bai, baina baita ere Nafarko ubidea, ez, edo meategiak, edo hainbat gauza, bastanen adibidez aroztegia, golf zelaia eta hainbat dira, ez? Eta gu pentsatzen dugu justo norabide hori zen lehen UPN-a gobernuan zegoenean eramaten zuena. Orduan, justo hori aldatu behar dela, hori importantea da guretzat. Eta ez bat bakarrik sustrai erakuntzako, baizik eta hainbat eragileen dako izan zen hori importantea. Eta handik, bilera horretatik, atera zen manifestua deitu duguna
Nafarroa bizirik nahi dugu. Hori da manifestoaren izenburua, eta horretan murgildurik egon gara, azken hilabete honetan. Baina baita ere beste batzuekin zen. Gure lanetako importanten bat da beste taldei laguntza ematea. Adibidez, juridikoki batez ere, eta honekin lan egiten dugu, adibidez, Lizarraldean dagoen Baldega, Baldegan akuifero handi bat dago, eta handik ura ateratzen ari da edateko. Eta, ondo dago, jendea edan behar du, argi dago. Baina gehiegi ateratzen ari da, eta gehitu nahi dutela, bikoiztu nahi dutela ur ateratzeak. Orduan, horri zer gerta daiteke, orain ja, udan iturriak eta errekak eta lehortzen dira. Hemendik aurrera hori gehitzen baldin bada, gero eta lehorteago egongo dela, dena seko egongo dela. Orduan, hango jendea ere mugitzen ari dira, eta han Salvemos el Legado plataforma egin dutela, eta hoiei ere laguntza ematen diogu. Edo, bestaldetik ere, iparraldean Urdazubin arrobi bat zegoen, eta arrobi honen beheko aldean agertu dira hainbat ondare arkeologikoak. Eta, naiz eta ondare arkeologikoak egon, hango enpresarioa nahi zuen arrobiarekin aurrera eraman, eta jarraitu esplotatzen. Eta, lortu dugu hori oztopatu, bai juridikoki, bai administratiboki, bai bere hango sosalkerdiko plataformarekin lana egiten, eta laguntza egiten. Edo, Larraunen adibidez beste arrobi bat dagoela, herritik oso hurbil, Aldaz herritik oso hurbil, eta bai han ere nahi dutela arrobi hori berriz martxan jarri. Eta, han ere, hango bizilagunekin ari gara laguntza ematen, bai administratibotik, bai beste modu aldetik. En fin, hainbat daude eta guztiekin ari gara gauzak egiten. Eta orduan balantze hona orain arte, adibidez hori azaldu dituzun gauza asko lortu egin dituzue. Bai, arlo batzuekin bai balantze hona dela, adibidez, lehen esan dudana, lortu genuen, Urdazubin arrobi hori oztopatzea. Ez bakarrik guk, beste batzuk ere lortu dutela beste gauzak oztopatzea. Adibidez, Zilbetin egin nahi zuten Magnaren meategi hori, haundia. Eta, Zilbetiko plataforma ere, jun zen epaitegitara, eta handik lortu du han ezin dela egin beste ez beategiak, ez arrobiak, ez ezer. Eta lortu dutela olako zonalde protegida bat mantentzea. Eta batzutan baita ere Nafar gobernua, oraingo Nafar gobernuak gure alde edo jendearen alde egiten ditu gauzak. Adibidez, Yesaren pantanoren haunditzean. Han ere, oraingo gobernuak esan duela hainbat estudioak behar direla, zeren hango magalak mugitzen ari dira eta hori arriskutsua dela. Eta, Zangoza behean dagoela eta jakiteko hori arriskutsua dela edo ez, hori birpensatu behar dela, aztertu behar dela eta hori eskatu dio estatuko gobernuei. Eta ber, separatzen den. Edo adibidez, Bardenesetan, Bardenaz ja plataformarekin ere harremanetan gaude, eta handik esaten digute, bai, Nafar gobernuak ari dela gauzak egiten estatuekin, lortu daitekela, hango poligono de tiro edo, oztopatzeko edo izteko. En fin, gauzak egiten ditu gobernuak, bai, egia da, baina askotan eta importanteenetan jarraitzen du UPNek egiten zuen gauza bera. Eta hori guretzat oso kezkagarria da, eta horregaitik pentsatzen dugu hori aldatu behar dela. Hori importantea da aldatzea. Eta zuen parte izan nahi duen jendea edo etxetik jendea zer egin behar du zuen parte izateko edo zuekin lan egiteko beste erakundeak? Bai, guk daukagu web horri bat, bi, bata berderaz eta bestea euskeraz. Euskarazkoa da irubikoitza sustraierakuntza, dena batera, sustraierakuntza.org. Eta han dauzkagu dena. Guk egin duen txosten guztiak, prensa komunikatu guztiak, han dago dena, eta baita ere guri erlazioa hartzeko modua, gure korreoa, gure telefonoa, dena.
Orduan, gurekin harremanetan jartzea, importanteena da. Baina, bai, gurekin lan egitea importantea da, eta gu beti prest gaude, jendeari harrera emateko, baina gu pentsatzen dugu, orain importanteena dena jendea mugiaraztea, eta jendea kalean ateratzea, eta jendea bere bete beharrat, bere nahiak esatea osainki. Jendea eta kalea oso geldi egon da orain arte, eta pentsatzen dugu mugitu behar dela. Eta guretzat, kontaktuan jarri nahi baldin badute oso ondo, baina beste taldeekin, beste plataformarekin, beste ondoko duten plataformarekin harremanan jarri dadila jendea, eta honekin lan egitea, pentsatzen dugu hoberena dela. Momentuz, ekainaren 22an daukazue prentsaurreko hori edo jende elkartzearen helburu hori? Hori da. Hori ez bakarrik gu, baizik eta HT gelditu, Zona Media por el Tren eta la plataforma Ribera por el Tren Social, lau talde honen artean montatzen ari garen prentsaurreko eta elkarretaratze bat izango dela, ekainaren 22an arratseko zazpiterditan gobernuaren aurrean, eta han HTren kontra esango dugu zeinki, guk ez dugu behar tren hori, baina hori izan behar dela lehenengo pausuak, gero uda etortzen da, ondo, baina uda ondoren, udazkenean, gu pentsatzen dugu udazken beroa izan behar dela, gure aldean, gure ingurugiroko arlotan. Besterik, Nafar gobernua jarraituko duela bere norabide, orain eramaten duen norabidearekin. Eta guk hori aldatu behar dela, eta horretarako pentsatzen dugu hainbat mobilizazioa egin behar direla, eta horretarako pentsatzen dugu, importantean dela udazkenean mobilizazioa handi bat egitea. Eta honen aldea ari gara, zer ateratzen den, indik ez dago esen zehaztuta, baina, Dena web horrian agertuko da, zuen web horrian. Bai, por supuesto, hori da, web horrian edo beste Facebook, Twitter, dena hori. Eta AHT-aren gaira bueltatuz, jendea ondo ulertzeko, zintzuk dira ondorioak, Nafarroan izango litzatekeen? Egiten baldin bada HTA, hainbat ondorio izan daitekela, batzuk dira ingurugiro arlokoak, baina beste batzuk dira diru arlokoak eta murrizketak. Orain ikusi dugu, hainbat murrizketak egon dira gizarte arloan, osasungintzan, edo segurugintzan, zuhiltzaileak, edo hainbat, eta hainbat. Eta HTA egiteko hainbat diru behar dela, Nafarroan egingo den lan handienetakoa izango dela, orduan diru handien gehiagotakoa erabiliko duela, izango dela. Orduan, gu pentsatzen dugu diru hori behar dela gizarte arlotarako, eta ez azpegitura handi batendako, zeren, adibidez, begira, orain daukagu tren bat. Tren, nahiko, estua da, bakarrik bia bat dauka, egin behar dela bikoiztu baina juten da, hegoaldetik iparralderuntz, Iruña aldera, eta gero, Gasteiz aldera eta Gipuzko aldera, hori egiten du. HTA egiten baldin badu, gauza bera egingo duela. Hasiko dela Kastejon aldetik, jungo da Iruñara, eta gero Altsasutik Gasteizera, adibidez. Izango dira, bi trenbide horiek paraleloak jungo direla. Zertarako behar dugu bi trenbide paraleloak. Leku batetik bestera berdinak izango litzateke. Gu pentsatzen dugu, orain dagoen trenbidearekin, nahiko izango liteke adibidez bikoiztu, bi trenbide egoteko, trenak gurutzatzeko oztoporik gabe, eta horrekin nahiko izango litzateke, eta bai, trenbidea oso importantea da, zeren erabiltzen du elektrizitatea, eta elektrizitatea lortzen dela energia berriztagarriarekin. Eta hori oso importantea da, bai, karo. Eta horregatik bultzatu behar dela trena, baina ohiko trena, tren normala. Ez abiadura handiko trena, zeren abiadura handiko trena bestea baino bikoiztu edo hirukoiztu gastatzen du elektrizitatea. Osea, derrotxe bat, derrotxe handia dela. Orduan, pentsatzen dugu, oraingo trenbidearekin hobetu eta horrekin nahiko daukagu. Eskerrik asko, Martin, etortzeagatik. Zuei. Gonbidatuta zaude bueltatzeko, nahi duzuenean, eta, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.